ingurutako herri batean kokatzen da. Mendiaren tontorrean gaztel eder bat zegoen harresi sendo batez babesturik. Erregea eta erregina inguruko lur guztien gabe ziren eta Arturoko izeneko seme bat zuten. Inguru haietako printzipea boderetsua bihurtu nahi zuena. Bere burua besteen gainetik ikusten zuena. Berrekoia eta lehiakorra zen Arturo printzipea. Erdi Aroko feudo sendo kokatzen da gure historia. Printzipea egunero jesten zen bere gaztelutik inguruko baesotera, eta izan ibiltzea gustoko zuen. Basurdeak, untxiak, koreinak izaten ziren bere harrapakin. Arturok harrapatutakoa herritarrei erakusteko ohitura zuen, bere zale gainean zebiela. Horbi dago feudo honetako estaririk onena naizela, baina ez hori bakarrik. Zalantzarik ez dago, ni naizela guztien artean indartsuena, hizkuntza gehien dakizkiena eta sake jokalaririk onena. Bost herritar Arturo printzipea entzun ezanak, beraien artean zuzurlaka hasi ziren. Zina erlaputza den Arturo, ez alda konturatzen? Beti besteen gainetik geratu nahi dabil. Jasan ezina da, zerbait egin beharko genuke duen jarrera ikustarazteko. Badakit, ezagutzen duzueniko artzaina? Artaldearekin mendiz ibiltzen den artzaina. Bai, nikok sakeiokalei trebea da, ez dago herrian partida irabazten dionik. Bai, behin Arturo ere oso trebea da, eta beti irabazi ditu jokatu dituen partida guztia. Arturok gauza guztiatean onena dela uste du, baina oker debil. Eta zirunago nikok sake partida bereziko liokela. Plan berezi batean pentsa dezakegu. Aurrera! Laguntaldean leko artzainaren bila abiatu zen eta mendialdean topatu zuten berardien zain. Kaixo, Niko, zer modu zure bila belbiltzea? Kaixo, zer nahi duzue? Arturo printziparen jarrerarekin nazkatuta gaude. Beti lehena eta berena dela uste du. Hori dela eta zake partia bat beraren kontra jokatzen nahiko genuke. Plan berezi bat pentsatu dugu. Zoan sakean jolazten ibiliko zara, eta Arturo zurik ustekoan sakean zurekin jolazten nahi izango du. Momentu horretan gazteluko idazkaria zoitzatzean izkutatua egongo da, eta partian gertatutakoa idatziz jasoko du. Ados! Errikta taldean gazteluratz abiatu zen. Erregea eta erregina bere gazteluko idazkaria beraiekin jateko baimena eskatzeko. Kaixo, erregita erregina! Kaixo, zer nahi dizue? Zuen semearen jarrerarekin ez gaude konforme. Denetan onena uste duela eta oker dabilela ikustarazi nahi diogu. Eta hori nola egingo duzue? Xake partia bat Niko artzainaren kontra jokatuz. Bera da erresuma honetako xake jokalarik trebena. Horretarako zuen gazteluko idazkaria gurekin joatean nahiko genuke. Berak idatziz partida gertatutakoa jasotzeko. Aurrera ba! Hurrengo egunean gure laguna Niko artzaina eta Inez gazteluko idazkaria barren abiatu ziren. Begira Inez, zelako zuaitza dagoen hor parean. Jarri izkutaturik horatzean. Horrela partidan dena gertatukoa jasoko aukera izango duzu. Primeran hor egongo naiz eta partidan nondik norakoan jasotzerakoan erregina eta herritar guztien jakinaraziko dien gertatutakoa. Ni belarri honetan eserita egongo naiz eta Arturo printzipea ikusten nagoenean berarekin jokatuko dugu. Estrategia berezi bat daukat prest. Momentu horretan Arturo printzipea zaldi gainean agertu zen.
Zertan ari zara, Niko? Hemen sakean jolasten, baina espertu samar, inorrekin lehiatzeko aukerarik gabe. Nirekin jolastera ausartzen bazara, ikusiko duzu nor den erresuma honetako sake jokalaririk onena. Ados! Niko Artxina lau mugimendutan lortu zuen partia irabaztea. Arturo Printzipea hau bete hartzeratuz. Inez idazkaria dena idatziz jasostean, gaztelura abiatu zen, eta errege eta erreginari gertatutakoa jakinarazi zien. Arratsalde horretan bertan erregea eta erregina bere semearekin hitz egin zuten. Kaixo Arturo, gure gazteluko idazkariak gaur goizean basoan gertatutakoa kontatu digu. Bai, baina ez daki zer gertatu den. Ni naiz erresuma honetako sake jokalaririk onena. Ez da horrela seme, gauza guztietan onena izaterik ez dago. Eta espero dut gaur goizean basoan gertatutakoa ikaspide ona izana. Unartatik aurrera Arturo Printzipea beharroputzkeria albo batera utzi zuen. Ordutik aurrera lau mugimendu posible egiten den sake mate, sake artzaina deitzen zaio. Zuri hori edo legi ipuin,